Elizbarrutiko ordezkaritza batek migratzaileen jubileoan parte hartu zuen. Jubileuak lurra guztiona izateko aukera zabaltzen du, mundu aldatu egiten da gu aldatzen bagara. Horregatik egiten dugu erromesaldia esan zuen aita santuak. Ospakizunak munduko 75 herrialdetako 10.000 erromes bildu zituen. Kleroaren ordezkaritzak hilero apaitzen erretiro antolatzen du. Aste honetan seminaria izan dute topalekoa. Adineko apaitzen egoitzan daudenei parte hartzea erreztuz. Bildutakoak meditazioa eta bakarkako otoitzaldi sakonerako tarte izan zuten. Saioa Eduardo Agirrek idatu zuen. Gipuzkoako katekisten ordezkariek egiten duten lana bideratzeko bilera ospatu zuten seminarian. Evangelizazioko topaketaz, katekesiko maderela berritzeaz, formazioaz mintzatu ziren besteak beste ikasturtari gogotsuekin dioten katekistek. Burutzen ari garen eraberritze prozesua izan zuen ardatz Artzipresten Kontseiluak. Orain artean egin den ibilbidearen ebaluazioa eta errepasoa egiteaz gain, gozainak eman beharreko hurrengo pausuen berri eman zuen. Bestalde, bi ekimen jakinarazi ziren, hitzaren eta kristau sarbideren inguruko topaketak.